emango didazu baloia mesedez. Nola duzu izena? Urko. Jakina, hementxe daukazu. Epa, Raya, dana ondo. Horrendik ez duzu ikusi. Mutzi hori pentsatzeari. Benga, Naia. Guase. Gela nola gelditu den erakutsuko dizut. Mikel, kaso egin barrari, kanpora noa. Imanol, Naia naiz, zabaldu mesedez. Naia, jada hemen zaude? Zer moduz? Bueno, pasa.
Hiru azukre koskor, ezta? Beti oso gozoa gustatu zaizu. Zer? Naia! Naia! Zer datu zaizu? Naia! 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 Abisatuta daude. Zer? Itxaron behar dugula? Ederto. Imanol, sartu egingo naiz, eh? Zer? Ez da erotuta ere, resaka handia dago, arriskutsua da. Baina denbora pila bat aroa, uretan ez sartuta. Ez ez, Naia, ez ez. Mesedez. Ito egingo dala, zuzi... itxu. Ba! Urko, ¿Chabat?